Etorri, erribir zazpira, zuekin, guztiokin, Lore Ibarguren eta Maku Belarrak.
Itxaspeko harri
Samuel daukat izena eta 40 urte Dabianzkit elizan Jose Maria berri bat zetorrela esan eta Unai etorri zan Gure Unai ez dekain mutitxarra Gauza honak ez badizkik bai hoixe Bildukoak Elizara zetoztik Ene Jesus, Maria eta Jose Berandu iritsia iztorrotxo, oide gizonan itxura, aspaldi ez zitzan etorriko, Elizaren ingurura, obra berriak egin dizkide. Paratu jau Jesu Kristoren, aketako hitzeura. Ikasi dilau egun handitan, arropak txukunak jazten, zapata beltzei lustreak hendu, eta pegatinak entzen. Nola guztoko aldapan inoiz, aldapan handirik ezten, sinesgarria izan alde guai, baina danak ez du sinezten. Esan gain gaudela.